ez dago ez eta justizia, ze gainera politikoari beraien egoitzak itzuli zaiez, guri multa eta kendu zigutena dute inor ezer egin, multako gaitzen dira, dokumentazio hor dago, eta politikoari itzuli diete egoitzak, multak, diruak, eta hori dena, baina beste batzui... Reconocimiento mínimo bat, osea, haitik ez dutzu ekarriko etzera. Isekuek ez dutzu ekarriko etzera. Iseko nahiko illa bien, iseko bat nahiko illa dara zankartzen. Da gero oine eskatu zanien hildakoena eta indenizazio bat emoteko sartu ere nien da, ze urte baso menos izen zan. Amarena eskatu ginen da denera. Claro, eskonduta zegoelako. Egin zerrien eman zuten galera bat, kartzela leoneko gentien zako bat edo baina esan da zinen edo alaurune edo umezurtze edo baina eskondu gabea. Besteak ez dute kalterik jaso eta horren da